Kuadrillategi da gazte taldeak, euskaldunak, beraien hizkuntza ohituretan eragiteko egitasmo bat. Bai, gazte talde euskaldun horien hizkuntza ohituretan eragiteko egitasmoa. Normalean ostiralero elkartzen dira beraien herrietan eta egiten dituzte 2 orduko saioak. Han ekintza ezberdinak egiten dituzte, batailerrak, jolasak, dinamika ezberdinak egiten dituzte. Eta gero tarteka ere txangoak eta horrela. Gune ezberdinak daude, gune bakoitzan jolas badago, lehiaketatxo bat egingo da. Gero bazkaltzen gehatuko gea, bazkaldu ondoren finala bat egongo da, sokatira finala. Eta ondoren kontzertu bat, pixka dantzakein bukatzeko eta pixka animatua. Batu geha herrizberdinako jendea hemen, eta egia jokoak egiten guztiok ezagutzeko, eta ingo de zapian jokua. Esaterako zuek zer herritakoak zeraten? Gula sarteko. Zenbat zoazte? Zero. Eta ze uste duzu, nahiko nazea gelditzeko? Bai. Futbolean normal jolaste baino erraxago alda? Bai, bastante. Futbolean jolasten ikusi zaituzte gu biei? Bai. Zer egin dezute? Gu irabazi eta beraiek galdu. Zer zerate, talde berdinetakoa? Naranja eta ni urdina. Baina herri berdinekoak? Ez. Ni renteria eta bera. Ni oihartzun. Eta gaur ezagutu zerate? Ez. Ezagutu ginen duela asko baino. Eta beraz pozik zaudete hemen elkartu zeratelako? Bai. Eta zer egin behar dezute, zer gehiago egin dezu lehenago? Egin dugu lokotxen antzeko zerbait, urakin. Eta horre, bai. Así que, bueno. Orain hemen utziko zaituzteko bestela sartu ingo dizueta gola, bale? Vale. Mareatuta? Hona torreko zeizu bustitzea, ala segi! Aspertuta? Bai. Nondik etorri zerate? Oihartzun dit. Oihartzun darrak, baina ibildi geltzerate, egin aldezute jokua? Ba, minon hau ez. Eta ez dezute egin nahi? Ez. Zergatik? Nazka ematen dugu. Zergatik, konta iguzu bat zertan dauden nazka emateko? Japoak. Baina zergatik dauka listua, konta iguzu? Baso batetekan hartu berdelako eta gero aboa eraman berda. Eta gero guztiena betetzen da botella horretan, ez da? Bai. Txuria do. Zergatik dago txuria? Japo daudelako. Eta hainbeste nazka ematea aldizu. Bai. Nik egin detor, pañuelito eta galdu dut. Gero hemen, jarri behar degula un garbanzo ipurdian eta gero hartu zanahoria bat eta ekarri irabaziet. Eta gero futbolina eta irabaziet, orain ezakit. Baina lagunak egiten dituzue horrelakoetan? Bueno, batzutan. Oihartzuarrekin. Bai. Zer egin dezu? Bi buelta man korrika junatzeaka eta ura bota. Baina ura ez dezu eskutan eraman, ez da? Ez, baso batean zulatu hona. Eta zein doa irabazten? Bi talde egin dituzue? Ezakit. Ezakizu zein doan irabazten? Zuek zoazte irabazten? Bai. Askogatik? Puede, ezakit. Bakoitza bere bazkariak ari dut eta hartxalden ezakit zatolatuko duten. Horrez banago kontzertutxe bat, ez da? Bai, oie bai. Beraz, gogoekin? Bai, bastante.
Gaur arratsaldean dantzaldia daukazute, okerrez banago? Bai, Eta gogoak horretarako bai? bai, horreako bai. Horrek ez du nazkik ematen, ezta? Ez, horrek ez. Eta kontzertuan zer egin behar dezute? Ba, dantxatu ez dakit. Dantzatu eta ze jende ezberdinarekin, mutilekin eta horrela? Ez, neska egin bakarrik? Bai. Ba, lehen esan diguten neska batzuk aprobetxatuko dutela ligatzeko. Eske dira itxusiak. Txusiak dira, etorri diren mutilak? Bueno, baina igual jatorrak dira. Bueno, bai, baino. Dantzarako ez. Ez. Chante ton bonheur